Eusko Alderdi Jeltzalea da zertarako, lortu dugun bizi kalitatea areagotzeko, osasun eta euskal hezkuntza sistemak sendotzeko, Aiaraldean eta Euskadi osoan industriaren berpiztea sustatu eta kalitatezko enplegu industriala bultzatzeko. Gazteek beren herrietan geratu eta bizi proiektu propioa garatu ditzaten etxebizitza aukerak izateko. Arabako Errioxako ardoak mundu zabalean ezagutzera emateko. Nola ez, euskararen jauzia, etorkizunerako jauzia gauzatzeko. Europa eta munduarekin forondatik konektatzeko aukerak sustatzeko. Trebiñu modu ofizialean Araba izatea lortzeko. Eta herrialdeen arteko osagarritasun eta elkarlanetik, herri gisa autogobernuak eskaintzen dizkigun aukera guztiak identifikatu eta gauzatzeko. Hori guztia lortzeko tresna da Eusko Alderdi Jeltzalea. Ondo dakigu, zer nahi dugun gure herriarentzat eta horren bilagoaz. Euskal herritar guztien zerbitzura dagoen tresna da gure alderdia.